izango dugula alaia une hori. Ordu lehenengo ordu betean egongo dira hemen. Egunon, gaur hemen Euskal Herriko hainbat ezkerreko emakume feminista independentista soberanista bildu gara Donostiako emakumeen etxean lansaio bat egiteko. Eta lansaio hori talaia feministari lotutako lansaioa da. Talaia feminista lehenengo mugarria edo pasaden urtean jarri genuen Iruñako zitadelan, eta hor bildu ginen Euskal Herriko hainbat emakume ezkertiar independentista, eta koiunturaren eta unearen irakurketa partekatzeko asmoz edo. Hor konpromiso bat hartu genuen. Eta konpromisoa izan zen urtero azterketa hori berritzea, partekatzea eta nolabait zabaltzea. Eta azterketa hortan bi elementu garrantzitsu ikusten ditugu, egoerak berak gugan, hau da, Euskal Herriko emakumeongan ze eragin duen aztertzea, eta baita ere, transizio feminista hortan ea aurrera edo atzera ari garen aztertzea, Ikasturtean urtea pasa eta haren azterketa eginez. Azterketa egiteko, 6 gertakari edo hautatu ditugu, aitzakia moduan edo, horri buruz hitz egiteko, emakumeongan duen eragina eta hori transizio feministanea pausoak ematen ari garen aztertzeko. Eta gaurko lansaioa pixkate hori izan da, ari gara pixkanaka lanketa hortan, eta ea irakurketa partekatu bat eskain dezakegu. Eta nortzuk egiten dugu irakurketa partekatu hori. Pasaren urtean, esan du Jonek lehen aldiz bildu ginela, eta hor emakume feminista askoren babesa izan genuen, baina egia da ordutik ona lan prozesu bat eramaten ari garela, lan prozesu hori talde sustatzailea deitu dugun horrek eramaten dugu, eta hor bagaude 30 kide feminista, eragile politiko, sozial, sindikal, herrigintza, unibertsitate mundukoak eta ikerketa mundukoarek ere bai, denetatik biltzen gara, eta gure estiloa bada lan egiteko taldeetan batzea, gaiak banatzen ditugu aditu eta arituen arabera, eta ondoren dena eztabaidara ekartzen dugu. Urte bateko prozesu oso bat egiten ari gara hortarako, eta talaia feministaren azterketa, prospekzioa, eztabaida eta aurrera begirako divulgazioa egingo dugu. Egia zergaitik egiten dugun oinarri hartzen baldin badugu, guretzat, koiuntura honetan, aldaketa eta azkartasunaren koiuntura honetan, ezinbestekoa da, elkarrekin bildu pixka bat, pausatu, arnasa hartu, begira da altxa, eta gertakari horiek sakonean izan ditzaketen bestelako erreka, fondoko balore, bestelako aldaketak ikustera eta halako azterketa sakonak egitea. Horregatik denbora hartu dugu, gure denbora hartu dugu, lantalde talde sustatzaileak 30 emakumeok hortan aritu gara, eta gure asmoa da nolabaiteko dosier bat edo jada zirriborratzea, hortan ari gara, gaurko lan saioa ere kontraste saio bat izan da, eta urrengo unea izango da, gure urrengo mugarria izango da talaia unea deitu dioguna, bai? Eta otsailaren 17an Errenterian egingo dugu, eta hor gure asmoa da dosier hori eraman, eztabaidatu, ekarpenak jaso, eta dosier horrekin beste urrats bat egiteko aukera edukitzea. Gustatuko litzaiguke, otsailaren 17an, ezkertiar emakume independentista soberanista guztiok elkartu, eta bisio hori guztion artean konpartitzea. Horregatik dei egiten diegu, sindikatu, alderdi, mugimendu sozial, guztietan egituratuta daudenak eta ez daudenak ere, herrietan lanean ere tope zabiltzaten hori ere, gonbidapen hori etortzea, dosierra gurekin konpartitzea, eta ikuspegi hori elkarren artean edo ezagutzea.